indar bat entzuteko, eta esateko modu bat, bizipoz bat. Hizkuntza, kultura, mundu bat. Euskara hizkuntza, kultura eta mundu bat da. Bertako hizkuntza, gure kultur izaera eta munduan nor izateko modua. Euskal Herria euskaraz ulertzen dugun euskaldun eta euskaltzaleok aspaldi ekin genion geure hizkuntza sendotzeari. Etorkizun hobea nahi dugulako. Josu Jimenez Maia naiz, Iruñan sortua, AEKan euskara ikasia, gero irakasle eta gaur egun ingeles irakaslea. Askotariko munduan Euskal Herri euskalduna, hau da hizkuntza txikien berezko handitasuna. Korrikagoaz milaka batzuk iritsi dadin eguna, zeinean denok lortuko dugun hizkuntza berdintasuna. Sarai naiz, Baraina Indarra, ereduan ikasi nuen euskeraz, Alaitz ikastetxean eta orain bertsolaria naiz. Hizkuntza, kultura, mundu bat, zuk. 20. korrikak zurekin hitz egin nahi du. Euskara ezagut eta gurekin erabil dezazun. Zeuk ere, zeuretik, zeure hizkuntza aberastasuna eta kultura aniztasun unibertsala bizi ditzasun. Ikasiz, erabiliz, ahalbidetuz. Korrika 20 te habla a ti y quiere hablar contigo, para que conozcas el euskera y lo utilicemos. Al fin y al cabo, apoyar a un idioma es actuar en favor del conjunto de las lenguas, en favor de la cultura universal. Te invitamos a la fiesta por la igualdad de las lenguas, a crear un mundo más universal, a unirte, a sumar en euskera. Kaixo, ni Anaiza naiz eta Lizarrakoa naiz. Aurten nire 2. urtea Beñatetxe Pare euskaltegian da. Oso pozik nago euskara ikasten eta zalantzarik gabe euskaraz bizi nahi dut. Twentieth Korrika speaks to you. 20th Korrika wants to talk to you so you get to know the Basque language, and we use it. In the end of the day, supporting a language means to act in favor of all languages, in favor of all universal culture. We invite you to join the celebration for language equality. Come and join in. Be a part of it all. Ni Maria dut izena. Iruñekoa naiz eta Berriogoetin bizi naiz.
Duela 2 urte hasi nintzen euskara ikasten Berriozarko euskaltegian, euskara bizi nahi dudalako. Inglesez, frantsesez, errumanieraz eta gaztelaniaz mintzatzen naiz ere. Hizkuntzak izugarri politak dira. Sacorrica vinte ti faida da tie i chiede di questionare contegus, pro ti fare conoscere euskera e pro ti lo fare impreare. Infine, a travallare per una limba e sta a trivallare per l'interesse di todas as limbas, a favore della cultura universale. Ti invitamos a esa festa de esa variedad de esas limbas pro fregare un mundo universale, a ti unire, a participare in euskera. Kaixo, ni Ricardo naiz, Sardinakoa naiz, Berriozarreko euskaltegian ikasten naiz, lehenengo mailan nago, eta italiera, gaztelera, inglesa eta sardinera mintzatzen naiz. Korrika se dirige do ciebie i z tobą chcemy rozmawiać, żebyś poznał język baskijski i potem żebyś go mógł używać. Jeżeli się zastanowimy i pomyślimy, wspieranie jednego języka w dniu dzisiejszym mówi o zachowaniu, które wspiera i pomaga wszystkim językom. Jedyny cel – rozwój kultury uniwersalnej. Zapraszamy cię bardzo serdecznie na wspaniałą zabawę, na której wspieramy równość języków. W ten sposób stworzymy nowy, bardziej uniwersalny świat. Dołącz się do nas. Dodaj. Zawsze euskera. Ni aga naiz, ni Polaniakoa naiz, baina 15 urte duela Antsoainen bizi naiz. Euskera ikasten ari naiz AEKako euskaltegian Arratzal Alde Zaharran eta oso pozik nago. AEKako jende guztiari eskerak eman nahi dizkizuet, emandako denborarengatik, laguntzarengatik eta mundu berri bateko aterak irrentzarengatik. Mil esker bihotzez. Indar bat. Entzuteko eta esateko modu bat. Bizipoz bat. Zuk. Eta zuk ere bat egin dezakezu. Hizkuntza, kultura, mundu bat. Hizkuntza, kultura, mundu batzuk. Hizkuntzen eta hiztunen berdintasunaren aldeko jaira gonbidatzen zaitugu. Mundu unibertsalagoa sortzera. 20. korrika, martxoaren 30 - apirilaren 9 Otxandiotik Iruñera. Indar bat. Entzuteko eta esateko modu bat. Bizipoz bat. Hizkuntza, kultura, mundu bat. Hizkuntza, kultura, mundu batzuk. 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 Hiz
Gabon eta eskerrik asko 20. korrikaren aurkezpen sozialera etorri zaretelako. 20. edizioa eta gainera Iruñan amaituko den edizioa da. Eta guretzat sekulako posa eta pizgarria da. Iruñan, nahiz Nafarroan eman den aldaketa instituzionalak urtebeltzen aroaren amaiera ekarri duelako. Une ezin hobean dator, herri honek duen ekimen indartsuaren 20. aldia. Eskerrik asko benetan bihotz bihotzez, Josu, Sarai, Anaiza, Maria, Ritzi eta Agari. Zuek bat egin duzue eta dagoeneko batzuk zarete. Izan direlako gara eta garelako izango dira dio esaera zarrak. Eta euskararen geroa marrazten ari garen momentu garrantzitsu honetan, iraganari zo egin beharra dago. Duela 50 urte, gutxi gora bera, euskarak ezagutu zuen loraldi eder bat. Euskara batuaren sorrera, lehen ikastolak, euskalduntza alfabetatzearen hastapenak, euskaren aldeko mugimendu zabala, orduko malabaristek eta ilusionistek herri gogotik abiatutako ekimen txalogarriak. Gerokoa dira ere euskararen legeak eta hizkuntz politikak. Ekimen horiek ere lagundu zuten euskararen zabalkundea oparoa egiten, nola ez. Bilakaera horretan baina, iparraldean eta Nafarroan bestelako abiadura eta jarrera ezagutu ditu euskarak administrazioaren aldetik, askoz ere apalagoak zenbaitetan eta sarritan. Aurreko korrikan, euskararen kontrako politika eta diskurtso zitala nagusitzen zen Nafarroan. Euskaltegiok itolarrian. Helduen euskalduntzeari zuzendutako inbertsio eskasak izoztuta zeudela salatzen gebiltzan duela 2 urte. Dena dela, orduan ere, herri gogoak eutzi zion normalizazioari ahal izan duen neurrian. Nafarroan, urtebeltzen aroa amaitu dela esan genezake gaurko egunean. Euskararen aldeko diskurtso soziala sustatzen, plan estrategiko batean jardun politikoa ardazten eta inbertsioak handitzen ari dira. Bai, zalantza barik aldaketa nabarmena, baina oraindik ez gara iluntasunetik guztiz atara. Pertsona gara euskaldunok eta pertsona bezala bizi nahi dugu. Justizia soziala dagokigu eta gure eskubideak ezin dira gutxietita egon, are gutxiago sonifikatuta. Sonifikazioarekin amaitu eta lege berria idatziko duen luma eskaini genion duela gutxi euskalgintzak. Idatz dezagun batera elkarrekin, idaz dezagun elkarrekin. Unea orain da, eskura dugu eta. Urte guzti hauetan, ikusten denetarik ezagutu dugu euskararen berreskurapenean. Aurreraka da, aurreraka eta atzeraka ibili gara. Elkarrekin batzuetan eta beste batzuetan elkarri mokoka. Ondorioz, normalizazioaren bidea noraino iritzi den baloratzean, botilaren parabolara erabilita, batzuetan erdi beteta ikusten dugu eta beste batzuetan erdi utzik. Haikan, hala ere, argi duguna da botila betetzen jarraitu behar dugula. Eta gainera, botila bat baino gehiago dagoela betetzeko. Tokiaren arabera, batzuetan, ezagutzaren botila betetzeko aleginak eta bi egin behar dira oraindik ere. Beste batzuetan berriz, erabilerena da bete beharrekoa. Horretarako baina, euskarak iturri askotatik jaso behar du emaria. Iturri guztien premia dauka. Helduak euskalduntzen jarraitu beharra dago. Zinema euskaraz gozatzeko aukerak ugaldu behar dira. Aisialdirako eskaintza erakargarria eta euskaraduna izateko lanean jarraitu behar dugu. Euskarazko komunikabideak eskura eta duinak behar ditugu. Euskaraz bizitzeko aukerak eta gunea sortu eta aprobetsatzen baditugu, lortuko dugu. Hori guztia elkarlanean eta auzolanean. Egiazko elkarlanean eta auzolanean egin beharra dugu. Biribilgunetatik bueltak emateari usteko ordua da. Nork bere kolkoari begiratzeari usteko ordua da. Gizarte eragileok eta administrazioko eragileok batu beharra dugu. Indarrak norabide egokian batu. Bakoitzak hobekien egiten daukiguna partekatu. Gizarte eragileen eta erakundeen arteko harremanak eta elkarlana nahitaezkoa dira.
eta pozik entzuten ari gara horretarako gogoa eta jarrera dagoela. Baina elkarlan hitza erre eta zentzua galdu baino lehen, hitza ekimenez bete behar dugu berandu baino lehen. AEKak eta beste gizarte eragilok akuiluan lana egiten jarraitzeko asmoa eta borondatea dugu. Korrika bezalako ekimenak abieraziz eta emozioak eta jarrerak eraldatzeko aleginak bideratuz. Administrazioek berriz baliabideak, tresna legalak eta konplizitateak lantzeko bidea jarri beharko lituzkete. Eta orain dugu horretarako benetako aukera. Hori guztia, Euskararen lurralde osoan aintzat hartuta egingo bagenu, askoz ere emankorragoa izango litzateke gure ustez. Orain gaude abagune on baten aurrean. Eskuak elkarri eman eta lanean jarduteko ordua da. Eta gainera erronka bat ere jarriko dugu, botako dugu. Jar dezagun elkarrekin egitasmo bat abian 21. korrika baino lehen. Idatz ditzagun bidea eta helmuga. Hori litzateke ekarpenik onena batzuk indartzu eta zabal bat eraikitzeko. Amaitzeko, Euskarara hurbildu ez diren herritarrak gogoratu nahi ditut. Haientzat mezu garbia du 20. korrikak. Baina, ni kontatzea baino hobe Euskarara hurbildu diren lagun hoiek kontatzea. Horretarako, korrika honetarako prestatu dugun dokumentalaren pasarte batzuk ikusiko ditugu. Ez ahaztu, egin bat eta batzuk izango gara. Mila esker.
eskerrik asko proiektuko kideei utzi diguten kanta eder honengatik eta eskerrik asko ere gezan duten guztioi. Eskerrik asko hartu hartara duzuelako gurekin egoteko korrika 20. honen atarian eta gurekin partekatzeko gogoa izan duzuelako tartetxo hau. Eskerrik asko ere gaurko aurkezpenean partetzen gonbidatu eta korrikaren konplize guztio. Eta eskerrak ematen hasita, zer esan. Korrika honek 20. korrikaren sortzailea komentzen ditu ordu nahiei ere gure eskerrik zintzoena eta beroena. Haiei ere gure eskerrik zintzoena eta beroena eman behar diegu, ez? Azken batean, orain dela 37 urte ideia zoragarri hau, erogarri hau jarri zuten gure eskuetan, eta, 37 urte gero oraindik bizirik dirau, inoiz baino biziago dago, eta azken batean danontzat be oparia da, korrikak azken batean ilusioak kiloka banatzen duelako Euskal Herriko txoko guztietan. Ilusionatuta gaude, urduri gaude. 6 egun barru, 2 aste eta egun bete barru korrika hasiko baita Otxandion. Eta, aukera hoia aprobetxatu nahi dut, animatzeko bertaratzera aldu zuen guztiok. Esan bezala hori, zuekin egon nahi genuen, zuekin partekatu nahi genuen korrika, 20. korrika hau, eta, zer esan. Aurkeztu genuenetik, kriston babesa jaso dugu alde guztietatik. Jakin badakigu, herri bat zain dugula, Euskal Herria zain dugula korrika noiz hasiko, eta badakigu, bebai, inoiz baino babes handiago jasoko dugula, gizarteragileen zein administrazioen aldetik. Badakigu 11 egunez 2000 kilometro baino gehiago egingo ditugula, eta korrikak oinarriak oso sendo ditu. Esan dudan moduan, 2 aste falta dira. Azken hilabetetako etxeko lanak egiten joan gara eta esan dezakegu gehienak eginak ditugula. Ibilbidea zehaztu genuen, zirkorrika egin genuen, kanta, korrika kulturala ere martxan dago eta topera dabil, unidade didaktikoa ere eskaini diegu bai euskaltegietako ikasle guztiei eta bai eskoletako eta ikastoletako ume eta gazte guztiei. Beraz, zer esan, orain ja korrikaren ordua da. Korrika Euskal Herri osoko errepidetatik ibiliko da, gelditu gabe ibiliko da, Iruñan amaituko da, eta Iruñara heltzean zer topatuko dugu? Badakigu, mezu barruan doan, edo lekuko barruan doan mezu izkutu hori zabalduko dela, eta horrek ere zirrara eta gogoa pizten du, ez? Jakiteko zer dagoen horren barruan nork idatzi duen, azken batean korrikaren oinarri sendoetako bat dalako. Esan bezala, motorrak berotu ditugu, berotzen ari gara, eta berotuko ditugu oraindik ere. Azken txanpan gaude. Otxandien hasiko gara, 10 egun, 10 gau, 11 egun, 2000 kilometro, 2500 leku galdaketa baino gehiago, eta apirilaren 9an korrika ona, Iruñara alduko da. Eta jai mundiala ere izango dugu hemen, Iruñan bertan. Eta ikusiko dugu ere egun horretan, Iruñan euskara nagusi, euskarak presentzia, eta euskara izango dela Iruñako kaleetan ezi pristindu, uholdea izango dela egun horietan. Esan bezala, korrika, mertzek aipatu duelen, korrika euskaltegien lana zaintzeko jaiozala, garai hartako administrazio nagusien utzikeria gainditzeko. Gaur entzun dugun bezala, egoeraz da guztik normalizatu oraindik ere. Urratzak ematen joan behar dugu eta guztiok batera, eman behar ditugu urratz horiek. Eta horretarako beharrezkoa da bat egitea eta korrika bultzatzea. Peto aiarri eta mertzoaren 30 aurrera errepidean elkar ikustea espero dut. Kutsi, Marilutsi! Tipitapa, amatxire pasapa! Hori ez da proposena. Ez da, tipitapa! Modo txekitni guapa! Ara gure, margartzen da bertxelaria. Tipitapa, korrika! Euskal Herria besta, Euskal Herria zerkatuko du! Eta laizterra abiatuko da, jada, berokotak egiten. Apirilaren 9an, Iruña bukatuko da. Ze ongi, hau bala